Bueno, zer da, pixka ja udara aurrean gaude, eta oin oso monda da, aldikako baraua. Eta zer da hori? Eta, bueno, jende famoso asko, ez? Bazare sozialetan da hitz egiten du horri buruz, eta azkenian da, baraua, badakigu, baraua dela zerbait terapeutikoa beti erabili izan dena sendatzeko, eta... Umeek egiten dute, animaliek egiten dute. Hori da, bai. Hori, txakurra erotxien baldin baukazu ero, bapatian txakurrek uste mazuztuela jaten da hori, lasai. Hori da, ez da, zerbezatzen, eta umeek ere gaixo denean jateari usten diote lehengo, eta bueno, zerbait egia esan naturala da, bale? Beste kontua da, oain dagoen moda hori ez, egotea, egileike baraua aldiak egin daitezke, igual astian egun bat, egin daitezke igual hilebetian egun bat edo egun batzuk, baina oain asko egiten ari dena da egunian zehar 15 ordu egon bat ere jangabe. Eta normalian gaueko tarte hori aprobetxatuaz, batzuk egiten dute ez gozaldu eta beste batzuk ez afaldu. Bale, ero goiz afaldu inalda, ero igual afari meriendatzeko... Afari merienda bat egiten duzu, eta gero ja buka... Artzaldeko zehortan bostetan, zehor zemaria 15 ordu? Bai, segun zer dute idazkatun. Arrazaldeko 5, 6 eta aguantatzen duzu goiziko 8, 9, edo bestela 8 afaldu, eta guardiko 12 arte ez duzu zerre jaten. Gutxoera 15 bat ordu janban gabe egotia. Baina hor ezberdin izango da, egunez geldi jangabe egotea, ero gauez jangabe, ez? Zehor, nahi duzan, bi berzio aldira, ez? Baina normalian gabeko tarte hori aprobetxatu egiten da errexo izateko. Errexo izaten, hori da. Baina gorputza berdin funtzionatzen du? Osa, gauez baraua egiten baduzu, ere egunekoa baldin bada? Eske egunekoa egiten baduzu jau guztia jangabe zaude, Ramadan egiten ez bazu. Kar, bai, ez, esaten nizulako, kontua gaua beti sartzen dela. Hori da, gaua beti sartzen da. Osa, inaldozuna da, afaldu normal, 9 baina gero ez gozaldu eta bazkaldu. Hori da. Bale. O bazkalde arte itxoin, edo bestela... Hori, azkenian da, ez afaldu, amaiketak edo afain merienda bat egin, edo bestela ez gozaldu, eta hor pixkat. Bale. Zer gehiago esateko, Silvana? Bai, orduan, beti ez da, nik bai aholkatuko nuke. Norbaitek interesa balin badauka, tartekako barabaldi gora egitea, orduan profesional batekin lehengo aholkua eskatzea. Denentzako ez delako egokia. Claro, zuk esaten hau modan dago Instagramen dekuste dut ez da inok egiten duela, nik ingo dut. Hori da. Segun zenentzako oso nahi zaleike, baina aholku eskatu behar da eta holako indikazio garbi batzuk eta zer jan behar dezun momentu horietan. Ez daka zentzua handirik ere zuk 15 ordu jangabe, egon gabe, azkenian hor zer da horren helburua. Azken horren helburua da gu daukagun ruta metabolikoa koipeena, bai? Koipeak erabiltzen duen ruta metaboliko hori esnatzia edo martxan jartzea. Porque gu balima gaude karbohidrato asko jaten eta insulina beti martxan dakogunean, koipen ruta metaboliko hori ez da mugitzen. Orduan oso gizena diren pertsonak, txikitatikan gizena diren pertsona horiek eta entzako eta oso ondo etorri leke. Baina ez daka zentzurik nire ere 15 ordu jangabe balima dau, gero beste ordu guztietan edo zer gauza jatea. Eta batzuk ala esaten dute, beste gero... Eta gero libre, Gero libre ez. Hori horrela ere ez da. Eta hor gauzak ondo neurtu behar da. Izan lehike gauza egokia, baina ez da denentzako egokia, eta ikusi behar da gaina pixka nola antolatu, eta ze jarri, eta hori. Eta, hau jende asko Silvana pentsatu oin esan duzu, ez? Gizen dauden entzako. Hau denentzako da, Osa, nahi esan, ero denentzako, junda profesional batean, baina esan norbait, argala baldin badao, berdin. Baita ere egin dezake, baina segun ze helbururekin baita ere. Garbitzeko? Garbitzen du, barago beti garbitu egiten du, azkenian zuk dazkatzun alako toksinak eta gauza asko garbitu eta reziklatu eta mugitu egiten ditu, ez? Baina, danantzako ona da, baina ez guztientzat. Ez guztientzat. Profesional batean